Epaimahaia osatzen dutenak dira 3 unibertsitateko irakasleak, dira euskararen lurralde guztietakoak, Euskadiko Autonomia Erkidegokoak, Nafarroakoak, Iparraldekoak, eta genero irizpidea ere betez osatu dugu epaimahaia. Saritutako lanak aurkezteari dagokionez. Lanak, hautagaitzak, saritarako proposamenak aurkeztu ote litezke? Bai. Aurkeztu litezke eta gainera nahiko genuke aurkeztuak izatea, komeni da aurkeztuak izatea. Baina ez da ezinbesteko baldintza lanak edo proposamenak aurkeztea saritua izateko. Epaimahaiak modu kolokial batean esango genuke, epaimahaiak eskuak erabat libre dituela, berak lehen esan dudan epe horretan, 2019 urtarrilaren 1-tik irailaren 15 bitartean ezagutzera eman diren komunikazio ekintza, kazetaritza lan horien artean, berak egokien iristen dituenetatik saria ateratzeko. Aurkeztua izan edo ez izan. Eta animatzen dugu jendea hori egitera. Edota andoain godalera bidaliz, postarruntez, edota helbide elektroniko batera bidaliz. rax abildua andoain.eusera bidaliz.